Palaguno ongi etorri lasto txapele kanalera ongi etorri. Oso espaldiko festonera. Ni esker nire jarraitzaileak zedeten guztioi. Gaurkoan partida eskar bat jokatuko dugu. Eta irazten badugu, erazten dugu, eta galtzen badugu, galtzen dugu. A ber, Hearthstonen beti ez da irabazten. Beti norbait zu baino hobeagoa dela dago, hori argi izan dezazuela, entzandi alde horretatik uste dut nahiko argia naizela eta ez daukadala inolako lotxarik galtzen ditudan partidak igotzeko zein igotzeko garrantzitsua ongi pasatzea delako. Beraz, aurrera. Eta joango gara... Gainera Hearthstone joatzen dut, zer grabatu ezakidela grabatzeko. ¡Jaina! ¡Contra Sylvanas! Bueno. ¡Victoria para los renegados! Tú lo has querido. Hola. Ez dakit hau izan den erabakitakoa edo orain gertatu den. Nadie sobrevivirá. Ez badator, magia apur bat dut. ¡Listo! Apur bat dut dura sarteko. Apur bat babestea, ez dakit idei izan den, hori izan den. ¡Abran paso! ¡Hay un herido! ¡Soy doctora! Vale, beto gaude orain. ¡Soy doctora! Gainera tiren dezaketu dainik oso ondo ere ez doa.
Listo. Vas a tener que correr más rápido. Vas a tener que correr más rápido. No puedes esconderte. Mi tormento acaba. Helburuak kasu honetan irabatzea. Beno lagunok hau izan da dena. Espero dut gustokoa izan zaizuela eta hurrengoan gehiago